Gaurko nire hitzaldia batez ere gaiak dio bezala izango da bertsolaritzaren didaktika hezkuntza arautuan nola egiten dugun azaltzea. Kontua da ordea, hitzaldi ziklo honek harrapatu gaituela berrikuntza prozesu baten erdi-erdian eta horrek markatuko duela pixka bat nire nondik norakoa. Laburbilduz, lehenbizi argazki bat egingo dut eta horre esplikatuko dut pixka bat momentu honetan zein lurzoru daukagun, horrekin egingo dut metafora, pixka bat momentu honetan zenbat ikaslengana iristen garen, zenbat eskoletan ibiltzen garen, proiektuak nola egituratua daukagun. Eta hori esango dut izan dela azkeneko 30 bat urteetan indako lana. Beste kontua da ordea, lurzoru horretan zer lantzen dugun, orain arte zein uzta jaso dugun, eta aurrera begira gure etorkizun ametsa zein den. Eta nire hitzaldiaren gakoa batez ere hor zentratuko da. Orain arte batez ere, bertsolaritzaren oinarrizko ezagutza esan dugunean, aritu izan gara bertsolaritza existitzen dela jakitea ikasleek, eta batez ere egin dugun lana izan da idatzizkoa lantzea. Orduan, pixka bat etorkizun amets berri baterantz edo pixka bat lur horretan landu nahi dugun horretarantz zuzentzeko gehiago enfokatu nahi genuke bat-batekoaren lanketan. Imaginatzen dugulako izan litekeela agian posible jendarte bat ospakizunetan, kuadrilan edo edozein lekutan pixka bat bapatean egiten dakiena. Eta hori hezkuntza arautuak eman ote dezaken edo ez hor dago gure erronka. Saiatu gara horretan eta pixka bat azalduko dut noraino iritsi garen bapatekoaren lanketan eta ikasle horiek gure ustez noraino iritsi daitezken bakarrik ez, baizik eta hori eginda zer jasotzen duten ere bai. Iruditzen zaigulako bat-batekoaren lanketak badituela idatzizkoak ematen ez dituen onura batzuk.